Martxan dau, ez? Oin bai, bale. Venga, azteko eskerrak emotia zuei danoi etortziarren, eta eserren aurretik maixan eseritza dausenak aurkeztia. Tere Irastorza, Antxon Balberde eta Angel Lertxundi, izan dira Pamiela argitaletxearekin ekimen honen bultzatzaileak, eta Aldundiaren izenian eskerrak emotia besterik ez. Egisa esan, hau ekitaldi martxan jarri zan, edo gauzatu zan, hemen eskutartian dakaun produktu hau izateko gero txigidalekun beste sasoi batian, hitzak hots izan zen ordurako aukeratutako izenburua, eta gaur egun sekula, baino premiazkoa dakau hitz hoiek, hots hoiek, gure inguruan dauan burrundara eta zarata guztiak saiesteko. Inoiz premiazkoa izan da poesia gaur egun da, eta hortik berriz gure eskerrak Pamielari, ekimen honen bultzatzaileei, eta diska liburu honen protagonistei, orduan eta aurretik indako lana gaitxik. Intentzioa eta atentzioa beti bat joaten dira, eta momentu horretan, esan bezala, Pamielak, Andu Lertxundik, Antxon Balberdek, arreta jarri ziren emakume poeten gan, eta nabarmen geratu zen zenolako arreta gitxi eskaini izan jakue oin arte. Honen adibide bat eskutartian dakau, aurretik indako inbarik zegoan lan baten emaitza, seguruenik gehiago betorriko dira aurrerantzian, eta elkarlan horretan mentxe izango gaituzue hurrengoan be. Eskerrik asko. Mila esker zuri, Mari Jose zuritzengatik. Mila esker Foru Aldundiari hasiera-hasieratik bai proiektu honi eta proiektu honen aitzindaria den Hiruele, baita ere Pamielak argitaratuari agera ona egiteagatik, bera gabe ez ginateke gaur hemen egongo, eta mila esker Pamielari baita ere gure abenturan sinistu duelako hau argitaletxeak, eta sinisteaz aparte tratamentu estetiko eta tratamentu artistiko berezia eman diolako gure lanari. Eta azkenik, mila esker baita ere, txilidalekuri bere nola esango nukenik. Hollywoodek ere ez daukan espazio bat eta toki eder bat eman zigulako kontzertua eman alizateko eta grabatu alizateko, eta eskuzabaltasun osoz jokatu zutelako gurekin. Pamielak lehen aipatutako Hiruele argitaratu ostean, gubiok Antxoneketanik, bagenuen berriro ere beste zerbait egiteko asmoa. Aspalditik gentozen elkarrekin lan egitetik, hasi ginen oroitzapenak gaizki, oroitzapenak ez baldin bat ditut oso lanprotuak, umeentzako lanak egiten, Xabier Leterekin eta Lourdes Iriondorekin batera. Eta gero etenaldi handi baten ondoren, etorri zen Hiruele egiteko aukera hura. Lauaxeta, Lizardi eta Leteren poemak musikatuz. Esperientzia ondo jantzitzaigun, eta ari ginen bueltaka, burei bueltaka, ia nondik nora zer egin genezaken urrengo apustu moduan. Ez genuen presa hondirik, eta pentsatzeari ematen genion, eta Antxonek ni pasatzen izkion ipuin bakatu poema solte batzuk musikatzeari egiten ziot gogoan dut, adibidez, Ricardo Arregi Gasteiztarraren poema eder bat autobusetik musikatu zuela. Eta hartan ari ginela, hainbat gauzetaz ari ginela, eta behin, horitzen naiz, nola ari ginen emakume itzultzaile gerotak ugari eta hobeagoak zeudela esanez, eta horrekin batera baita ere esanez, euskal poesian emakumek zetokia hartzen ari ziren, eta haien ahotsak zetokia hartzen ari ziren. Tartaz, atera zitzaigun, izpide, gisa, nola zitekeen euskal kantagintzan hain emakume gutxiren poema musikatu izanak. Eta emakumea hain oso presentzia urria izateak euskal kantagintzan.
Eta halaxe, nik uste eta hasiera batean hilea amets baten modura edo, eta emakume poeta batzuk hautatuta jen poemak musikatzen hasiko baintz. Ikasi bergaukepa poema horiek aukeratzen, eta horrela bakoitzak besteari lehia eginez, hasi ginen, eta ni pasatu nizkion gustuko genituen liburu batzuk, esaten nion nik ez nizkiola poemak aukeratuko zer azkenean musikariak berak. Baitaki zer ritmo, ze kadentzi, ze tonu, eta ze estetika dagozkion, eta ze poemekin dagoen lasai, eta ze poemekin ez. Eta horrela, halako hautak eta zabal baten ondoren, hasi zen musikatzen, eta sortu zituen, berak gero kontatuko du gero, sortu zituen bere poemak. Bere kantak eta poemak. Eta hasi ginen, pentsatzen, emanaldi batzuetan, ez gehiegi, edadeak planteatzen ditu bere zerak ere, bere galgak ere, eta ez gehiegi, baina, esan nahikoak izango ziren emanaldi batzuk, eta eman genituen 2 Bilbon, Donostian, Gasteizen, eta oso pozik geunden, eta ikusiz funtzionatzen zuela kontuak, berriro ere Pamielaren gana jo genuen, eta eskuzabal hartu zuten proiektua. Proiektuak izena du Hitzakots, Tesalperrik. Badakizute, musikak badituela bi bertiente, jaiotzen da musika praktikoki hots moduan, baina laster elkartzen da letrarekin eta kantak sortzen dira. Ja antzinatetik letra kantatuak ezagutzen ditugu, lehendabiziko manifestazio musikalak bezala. Hitzak, literatura eta hotsak musika elkarturik. Hori, historian zehar, beti mantendu den ezkontza bat da. Eta horren arrazio horrengatik egin genuen izen horren aldeko apustuak. Laburra delako eta labur biltzen duelako batez ere gure lanaren espiritua. Disko liburu honek aspaldi behar zuen kalean. Baina ezagutzen dituzuen egoerengatik, hone behar zuen pandemia aurretik, martxo aurretik kalean, baina justu kaleratzekotan edo ginenean ja pandemia etorri zen eta luzatu egin zen orain arte. Eta orain ere arrisku batean ikusten duzu ez egoeretan gauden. Hemen eta eskerrak hemengo arduradunei kontuok hain eskuzabal jarri dizkigutelako. Eta gaude pandemia baten erdian, eta gaude nolabait katakumetan bezala bizitzeko halako zori batean. Kultura katakumetan bezala ari da lepora atera nahian egoera zail honetatik. Katakumetan bezala gaude baita ere, edo idea katakumetan bezala gizartea ere gure neurri handi batean pandemiaren eraginez, baina baita ere gure barne muinetako katakumetan gaude. Baina ara non, katakume horietan irakurketa, musika, antzerkia eta zinea berezeki ditugun bide lagun eta laguntzen diguten baita ere, ara nun laguntzen diguten gure barne korapiloiek eta gure izuak askatzen eta denbora desberdin batzuk, kezka ez bezalako denbora bestelako batzuk, alegia une artistikoak eta une gozamenekoak ematen dizkigu baita ere bakardadera biltze horrek. Ahaztua genuen bakardadera biltze hori, buila gustatzen zitzaigun, eta builaren eta zalapartaren erdien biziginan, eta aukerak ditugu orain lehen ikusten ez genituenak, edo mespretsatzen genituenak, edo baztertzen genituenak. Beraz, buila horretan ez, baizik eta bakardadean, gozamen pixka bat hartzeko aukera baldin bada Hitzakots,
guretzat lana eman du bere fruitua, eta baitere horrelako lanek beti ere arteak ematen duen gozamena produktuak aparte, baita ere bere resultatuak, bere emaitzak ematen dute poza. Eta hori litzateke guretzat lan ondo eginaren, edo behintzat lan borondate honenarekin eginaren oparirik onena. Antxoni pasatzen diotitza, ze azkenean bera baita poetarekin batera produktu artistiko honen protagonista nagusia. Antxon? Eskerrik asko. Aukenduko dut. Ni protagonista izango naiz, baina bera da sortzailea, aita. Bera da proiektu honen asmoa izan zuena. Ni gazte nintzela, ezkondu nintzen, 23 urte, baino ez nituen. Eta ezkondu, eta handikan urte batzutera ja, emaztea eta 3 alaba nituen. Eta handikan pixka batera, eta malez, ama alargundu zen, eta nire amagi arrebare alargundu egin zen. Beraz, nire bizitza kasik, nire bizitza guztian ni emakumeen artean bizi izan du naiz. Gauzak horrela, alako batian etortzen zait handu proiektu honekin. Eta ni berehala pentsatu nuen, esto es lo mío. Hau, niri ondo datorkit. Eta jarri nintzen buru belarri berarekin lanian, jarri nintzen lanian berarekin, hau burutu arte. Lehenbiziko asuntua, berak esan duen bezala, olerkien aukeratzea izan duzen. Berak eman zizkidan, efektibamente, liburuak eta gauzak, eta nik aukeratu nituen poema batzuk. Eta horiek aukeratzeko baliatu nintzen, intuizioaz eta gustaz. Berak hemen aipatzen du, liburuzka honetan aipatzen du, Debussyk eta Mallarmek eukizuten eztabaida txiki bat, pasadizo bat. Debussyk esan omen zion Mallarmeri bere poema bat musikatu zuela, eta Mallarmek orduan esan zuen, baina nire, ez uste du honek, nire olerkiarrek ez duela musikarik, alde batetik nik uste hori egila dela, poema bakoitzak badu bere musika, baina nik uste beste zerbait gehiago ere esan behar dela. Musikak baditu osai batzuet erritmoa, melodia eta bar. Gehien bat poemak daukate erritmoa. Eta gero melodiarako nik uste melodia dela irakurlearen produktu bat. Irakurleak jartzen dio melodia. Eta orduan poema batet, irakurketa batetik abiatuz egin aldaitezke gauzak. Eta nik behintzat horrela egin nuen. Berak pasatutako liburuak eskuetan hartu, 1000 buelta eman, eta azkenian poema batzuekin maite mintzen zera noski, eta haikin hasten zera bueltak ematen, musikari bueltak ematen, gero eskuak pianoan jarri, akompainamentuak, eta horrela burutu egiten da asuntoa. Halako batian, 8 kantak ja egin genituen. 8 kanta horiek dira, 5 poetak eginda, eta orduan hor daude bi zenbaki, 5 eta 8. Eta horrek sugeritzen du 8koa. Horregatik pentsatu genuen, kantaren batian, naiz eta denak bukatuta egon, kantaren batian 8koaren erritmoa sartzen bagenuen ere, ondo egongo litzakela. Eta aitako bat aukeratu nun, Itxaro Bordaren Oragarre, hain zuzen, eta leno zegon erritmotik atera eta 8kora pasatu nuen, eta iruditu zitzaidan ez zuela galtzen, alrebez, hobeto zegoela. Eta horrek ematen dio baitari liburuzkoari beste perspektiba bat. Hilabeteak pasatu ziren, bukatu genuen azkenian, eta orduan pentsatu genuen hori grabatu egin bertzela. Zenbait tokitan eman eta gero grabatu egin bertzela. Eta orduan jarri ginen harremanetan, Pamilako jendeakin eta bar, hor Jose Angel eta Pellok bere parte, proiektuetan ere bere partea badute. Eta
hemen Koldo Mitxelenan lan egiten duen Lidek eta Marije Telleriak ere, Tejeriak ere, bere laguntza eman ziguten, aukeratzeko, grabatzeko lekua. Pentsatu genuen, egingo ote genuen estudio normal batean, edo bestela zuzeneko eman aldi bat grabatu eta eman. Eta erabaki genuen, zuzeneko grabaketa ingo genula, eta horrela genuen. Eta beren bitartez lortu genuen baitaren Txillidalekuko jendearen laguntza eta oso harrera eman zioten Mikel Txillidak batez ere harrekin egon ginen harremanetan. Eta jun ginen, egin genuen, nik uste txukun xamaratea zela, hemen dago produktua, gero hori zuek esan beharko duzuten noski, eta ja prest zegoen dena kalera ateratzeko. Eta halako batean etorri izan, nik esatut, los virus de marzo no nos fueron propicios. Etorri izan virusa, eta dana jarri zigun hankaz gora. Eta martxoa zen, eta behitu nun gauden, eta oraindik gaurari gera ja aurkezpen bat egiten. Ez dakizen bat bate diran, 8 o 9, ez dakizen bat, asko, gehiegi behintzat. Udarako partian saiatu gera, etzin zen, eta gero 1000 gauza gertatu dira. Horregatik, ja behintzat, nik uste lasai geldituko gerala, eta zuen laguntzarekin hori ezagutzera, jendearen ezagutzan jarriko dugu. Hori da historia. Berezitasun txiki batzuek, 8 doinuetatik 7 nik eginak dira. Eta 8garrena nik egina, baina Jesus guri diren doinu batetik abiatuta. Miren edo Mirentxo izeneko, ez dakit Mirentxo edo Miren izeneko, Mirentxo uste dut. Pieza txiki bat badago, niri asko gustatzen zitzaidana, eta ura adaptatu egin nuen. Miren Agurmea beren kanta bateri jarri nion doinu hori. Antzien oharrak 4 izeneko kantari. Hori. Gero gauza asko, berezitasun asko daude, nik uste Tere Irastortzaren ama batentzako zehaska kanta, berez ja ideia berare iruditzen zait oso originala. Eta kanta da zoragarria, bere baimenakin zoragarria da. Eta bueno, olerkiak gustoz hartzeak ere asko laguntzen du noski musika jartzeko. Bueno, nire aldetikan gehiago ez hori da nik esan behar nuena, eta eskarrik asko tortzeagatik, eta besterik ez. Orain, Terek esango dizue berak esan behar duena. Kaixo egunon. Ni naiz bosteko hietako emakumetako bat, eta ez dut uste hala ere, danan izenan hitz egin ahal izango dudanik, baina emango dut pixkat nire ikuspegiaren berri. Alde batetik izugarri postu ninun, Antxon Balberde eta Angel Lertxundiren ideia honek, orain adinak dana garaik egiten gaitu, baina lehen bentsat gazteago nintzen. Eta gaztean nintzenean, esan behar dut, seguru asko Lizardi eta Labaxeta enitxula ulertuko eta estimatuko, hasiera hartan, gero Pamielak argitaratu zuen, nik kasetak erabiltzen dituen garai hartan. Egizateko Antxon Balberderen musika ere jarraitu dut, eta nola ez, Handu Lertxundirena ere. Beraz, niretzako, beraiek ere izan dira gure inspirazio iturri eta poz eta estimazio handia. Asko gustatu zitzaidan baita ere, esan dezadan, Antxon Balberdek edo Handuk ez dakit zeinek aukeratu zituen nire 2 poema horiek. Beste poema asko dauzkat, gehiagotan irakurtzen ditudanak, baina, biak niretzako oso hunkigarria ziren, eta esango nuke gaur egun nolabait esateko gorputza lotzen ari garen garai honetan oso esanguratsu bihurtzen direla. Horietako bat, aipatu du Antxon Balberdek, eta da ama batentzako zehaska kanta bat, eta hor emakumezko bat pikotxetan jartzen da, eta pikotxetan irudikatzen dut, eta bestean bada gure gorputzari emandako estimazio bat.
ziur nago inteligentzia eta arrazoia pixkat deskafinatu egin behar ditugula eta adimenari eman behar diogula gure ez dakit, garrantzia, ez da? Adimena da, euskeraz, aditzen duguna sentipenetatik jasotzen dana. Ez sentimentuak bakarrik, baina usandu, ikusi, ukitu, eta azpimarratu nahi nuke, ukitzearen premia ere. Isolatzen gaituzte, baina pertsonak, ez dakit, ugaztuna gara, eta elkarren arrimoan bizi behar dugu. Beraz, asko poztu nintzen, baita ere musika, nola musikatua izan dan, eta nora irakurria izan dan, eta pentsatzen dut, nik sentitu izan dudan emozioa askotan handu, eta Antxonen testuak irakurtzerakoan, beraiek ere sentituko zutela, eta horrek ere, harrotu egin ninduen. Bestalde batetik, ederra da, 5 emakume bederen batera topatzea antologia batean, eta, gainbegirada batean, noski, 5 bezala, egon zitzezken 50, baina 5 egokitu gara. Eta hoien artean, zer esanik ez, Arantxa Urrita Bizkaiaren San Pedro ondorengo poemaiekin, bezpera ondorengo poemaiekin, edo Itxaro Bordaren poesia ere oso gartutik jarraitu dut, Mirena Agurrena ere hogei, eta Jule Goikoetxearena deskubritu dut, honi buruz, zeren eta zorionez, hainbeste idazten da gaur egun, nun ezin garen danaren jabe egin. Ez dugu dana argitaratu ala irakurri izan. Honi etortzerakoan, etorri zait burura, uste dut Jose Angel Irigairena dara letra zenba gara ura, ezta? Eta zenba gara euskal emakumezkoak, idazleak. Momentu honetan, 20. mendean bizi garenon artean, ari gara gutxienez, 600 emakume idazten, gutxienez, kontutan hartzen baditugu, tesiak eta saiakera, zientzia, egiten dutenak. Eta kontutan hartu gabe, itzultzaileak. Beraz, arrantza egiteko aukera badago. Ni asko poztu izan hau, baita ere, garaikide egiten gaituen bizitza honetan, arrantzan batera ikustea Antxon eta Angel, ez bakoitzak kaina batekin, baizik eta sarekin. Eta ni berriz baita ere, ia ezin detana irakurri, eta egiten detena da, aldian eskua sartzen dut euskal liburugintzan, eta beti ateratzen zait, espero enuen zerbait. 1000 liburu argitaratzen dira, 100 idazle ari gara, ez dut uste idazleak izango garenik, ez genuke izan behar idazleak irakurlea baino gutxiago, eta berriro ere, estimatu nahi dut, Pamielak eta beste batzuk egiten duten lana, garai txarronetan argitaletxek ere badutelako bere errena. Eta, 1555an Trentoko kontzioa izan zen, Etxeparerena omen da euskal poesia erotiko aurrenekotakoa, bortxaketa bat izan arren, eta San Ignacio Loiolakoa gertua izan Trenton, gure gorputzak nola kontrolatu erakusten. Eta 1657an, hoien artek aurreneko poeta modernoan ere ustez, bere gaztaroko poesiak idatzi zituen, argitaratu zituen, eta atxotitzak, emakumezkoen hitzak, atxotitzak ere argitaratu zituen. Elkar irakurtzeko ordua da. Gu ohituta gaude gizonezkoan gauzak irakurtzen, eta ordua da gu danak ohitzera beste guztia irakurtzeare. Mila esker etortzeagatik. Neri gauzatxo bat aztu zait esaten, eta orain esango izuet, bakarrikan aipatu nahi nuen, zenolako taldea izan da elkarrekin bildu berana. Handu eta Tere, Mirena Agur, Arantxa Urrita Bizkaia, Itxaro Borda, Jule Goikoetxea, gero Pamielako Pello, Jose Angel, emetxe hontako Lide, Arana, musika laguntzen aritu direnak, Xavier Zeberio eta Francisco Herrero, azala egin duen nire anaiak, nire anaiara aipatu nahi dut, Javier Valverde, bere obra da azala, eta etxean ez nuke inorraztu nahi.
Bai, gero, grabatze lanetan ibili direnak, Erguindarrak eta baita Jan Fokas, han txillidalekun aritu zirenak. Vamos a ver, nik uste ja danak izan dituzela. Mariketeleria, Jan Fokas, bai, hori da, hori aipatu nahi nuen, eta ezin daiteke asmatu konpainiarik nobleagoa. Hori da, esan nahi nuena. A ver, galderari baldin baduzuen. Ura izan zen abenduaren 18an. Osea, kasi urtia junda, ura ingenunetik. Laizter. Makiavelok bere gutunetako batean esaten digu, ortu bat zaintzen entretenitzen dituela erretiroko orduak. Baina Benuta Lasera, arratxe iritsitakoan, bere gaztelura erretiratzen da. Eta nekazari arropa zikin lokaztuak gainetik endurik, etxean dituen traje dotorena jasten ditu. Gaztetan, erregeekin eta egoteko baliatzen zituen arropa elegante berberak. Ez da ordea hain dotore janzten inoren bisita espero duelako, ez da ere printzeren bat edo kardenalen bat errezibitzeko. Bere jauregiko liburutegian sartu, eta hango liburuen egileren bat bisitatzeko baizik. Horretarako janzten da hain dotore. Makiavelok bere egunerokoan aitortzen duen bezala. Dotorezia horrekin sartzen naiz, gogokoak ditudan autoren gortean. Berek, aditasunez hartzen dute. Onaino etorrita erakutsi duzuen dotorezia horrekin, sartuko gara gaur, Antxon Balberderen musikaren eskutik, gogokoak ditugun 5 poeten gortean. Itxaro Borda, June Goukotxea, Teri Irastortza, Miren Agurmeabe, Arantxa Arrote Bizkaia. Tamalez, June Goukotxeak ez du gurekin gaur egoterik, eta berari dagokion testua, Arantxa Arrote Bizkaiak irakurriko du segidan. Antxon Balberdek 5 poeta, 5 emakume musikatu ditu bere kontzertu berrirako. 5 poetika, 5 ikuskera eta 8 poema. 8 kantu, hitzak hots bihurtuta. 5 poeta, 8 poema. Euskal Konpas ezagunean bezala, 8ko bat osatzen du kontzertuak. 5, 8. Kontzertuan zehar, 8 poemen maila ezagutu ala, galdera baten oihartzuna. Hitzak hots alegia, ibiliko zaigu airean.
Entzundakoak entzunda zergatik musikatu da emakumezkoen hain testu eta poema gutxi euskal kantagintzan. Galdera hori egin genion Antxoneketanik elkarri, orain pare bat, 3 bat urte, zergatik musikatu den emakumezkoen hain testu gutxi euskal kantagintzan. Hortik abiaturik lanen hasi ginen, galderari erantzuteko modu aktibo batean. Poeta emakume batzuk aipatu nizkion, liburu batzuk ere bai aholkatu eta liburuetako poema batzuk seinalatu. Hortik abiaturik, Antxonek bere selekzio egin zuen, bere poema gustukoenekin, bere musikara egokitzen ziren testuekin. Ordutik, gaur entzungo ditugun 8 poemek, 2 musika dituzte. Poeta bakoitzak bere garaian eman ziena eta Antxon Balberdek emandakoa. Ezagutuko duzu anekdota. Adiskide batek, abisu eman dio Malarmeri, Debussyk, musika jarri omen diola La Permidi Dunpon bere poema luzeari. Eta Malarmek, Debussyk musika jarri diola? Nik ez nion jarri, ala? Malarme etzebilen gaizki. Berak bere musika jarri zion, baina hitzen hotsen bidez. Hitzak hots egiten du. Hitzak hots. Hitzak hots du izena gure emanaldi musikal poetikoak. Baina Debussyk ere musika jarri zion, baina nota musikalekin. Hori izan zen poema luzearen bere irakurketa. Irakurketa, baina musika zemana. Ordutik, 2 musikak Malarmerena eta Debussyrena ez daude elkarren kontra, elkarrekin baizik. Gaurko 5 poetek ere bere musika jarri zieten nork beren poemei. Hitzek berezkoa duten musika bilatzen zuten. Guri ere, poesia irakurtzen edo entzuten dugunean, hitzen hotsak laguntzen digu poemen muinera iristen. Eta hitzak hots egiten digu. Nola deitu arnaz poetikoari? Nola izendatu materia ez den, baina gure barruak kitzikatzen dituen musika bezalako giza jardunari? Espiritu, arima, gogoa, hatxa, bulkada, muina, giza mamia, sustantzia, gura, mendua, baita eta baitakoa, barru eta bihotza, barne zimikoa, barneko arra, kanpoko zarata eramaten laguntzen digun gure mundu barru propioa. Gizakiak, zer nahi duelarik ere fede edo ideologia, zer nahi duelarik ere bizitzari eta heriotzari buruzko sinismen eta zalantza, nola ornituko eta aberaztuko du bere baitako bizitza, bizipen artistikoaren inolako zistadarik inoiz sentitu gabe. Fedearen esperientziagatik esaten denaren antzekoa gertatzen zaigu poesiaren eta oroar artearekin. Ukitzen, ikusten, entzuten, ulertzen ez dugun zerbaiten aurrean jartzen gaitu esperientzia estetikoak. Garai jakin espiritual baten emaitza dira obra artistikoak. Errealitatearen ezagutza modu bat. Kutxa gotor bateko diskoari, jira eta bira ari den lapurraren itxura du artistak. Halako batean, hots txiki bat entzun da, kresk. Aurpegia argitu zaio artistari, asmatu du. Aurpegia argitu zaigu guri. Mendizale bat. Mendizale bat, belardi baten inguruetan dabil. Halako batean, mirari bat. Lore bat zabaltzen denean bezalako xea, iristen zaio, kolpetik, iritik hurbil eta aldi berean aparte dagoen baso txiki baten bihotz-bihotzetik, hemen ingurutik.